Bueno, Iñakiren bideak da Iñakiri lagunok egin nahi diogun, lagunok eta familiak egin nahi diogun omenaldi bat, ez? Saiatu gara ahalik eta omenaldi politena eta Iñakintzat gure ustez hobekien egokitzen zena egiten, ez? Euskal Herriari buelta emango diogu, erreleboka eta etapa desberdinak antolatuta daude. Bueno, Iñakiri omenaldi bat, ez? Ibilbidea berrizen hasiko da, eta hemen Urkiolaldetik Gasteiz ingururaino joango gara. Gasteizetik hegoaldera egingo dugu, Izkiko Parke Natural aldera. Hortik ja Urbas aldera joango gara, Nafarroan sartuko gara. Nafarroatik ja iparralderuntz, Hondarribi alderaino joango gara. Da hor Gipuzkoako kosta osoa pasako dugu, eta Bizkaian sartzean Oizetik gora egingo dugu eta jaitsiko gara Berrizera. Uste dut ia 500 kilometro direla. Parte hartzaileak izango dira bere lagunak, familiakoak, azkenean limiterik ez dago, edozeinek hartu ahal du parte, baina intentzioa da herrialde bakoitzean aurrean joango direla bere gertukoa gehien bat. Blog bat daukagu guzti honen gainean, bertan ibilbide guztia dago, argazkiak eta azkenean informazio dana, perfila, nondik pasatuko garen, leku bakoitzan zer dagoen eta informazio dana bertan. Almost